Egun hori Egun hori. Nik galderak konkretu bat. Iruñeko e, epaiketa horretan, badago datu bat nire ustez orientatu duena epaiketa guztia. Dizan da, epaileak asieran onartzea, defensak egindako ze, zelata, zelatari batek egindako informea. Eta horrek eraman du, nola bat biktima berriro, mm. juzgatzea behin de berriro, eta komunikabideak hortan gainera sakondu dute. Horduan, hori ze izan da, epailearen oker bat, ala behartuta zegoen nolabait onartzea jonartzera defensaren froga hori. Bueno, nien azuzen bidean aditua. Ordun eh, esan didaten agatik, eh, ondo zegoen, edo egokizen eh, froga hori onartzea zebestela defentsak indefensio hori E, bueno, badierazi e, dezake. Baina nik pertsona modun ez dut lertzen zelan onartu daiteken horrelako e, froga bat defentzarako. Benetan uste dut e, onartzeak bakarrik izugarrizko e, kaltea e, sortzen dagoela ez bakarrik emakume horrengan, esan dudan bezala, baizik eta egoera e, larri baten emakume guztiei e, ez da. Mm -hmm. Bai, horren hildotik, e, bai. egunon, izazko. E horren hildotik, e, tenzaten ari naiz adibidez, e, holako m, programa berezi bat egiten da adibidez, polizian, polizian e, zera, e, eta polizian, aber nola hartu e, zera biktima hori, e, hori oso garrantzitsua da, esken da, lehenengo momentuan egiten duzuna, ez? Lehenengo denuntziatu de, eta gero hospitalera. Es? hori da bide, egin behar dugun bidea, ezta? Baina, klaro, lehenengo unio horretan, gainera gero, um, horrek ere, badu importantza, zer esan duzu lehenengo momentuan, zorain kaso horretan, ez lehen ez zuen esan zarena, orain bai, bueno, ez que da, bai, goite eta bera. Baina nik esaten dizut, ea, emakundetik edo instituziotik, programa berezi bat, ez bakarri protokolo bat dagoela, eta ez, ez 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 da hori, zer, badakigu, egit, egituraren, zera, utxune handia dugula, e, bai hemen, eta bai, e, munduan, ez? Eta hor atzean dagoen e, zera, arazo handiaren isla dela, hau, ez da? Orduan, ea programaren bat pentsatuta duzuen edo egin duzuen e, hori, e, lehenengo kontaktuan e, duen pe, e, biktimarekin. Ze hori ni ustez oso garrantzitsua bai. da. Ze demagun esaten dutela. Ez, baina etorri zen e, normal, ez zuen egiten, demagun. Eta horregia ja beste proba badela, adibidez, ze, claro, hau ikusita. Bai. Eh, salaketak edo jartzeko edo eh, bide desberdinak eh, daude ez uh -huh. da bakarrik eh, txaintzara joatera yeah, yeah. guk uste dugu ba, dausen bide guztiak irekita e, jarri behar direla, zeren eta emakume bakoitzaren egoera desberdina da, ez da? Eta batzuk e, partxaintzara doaz, baina beste batzuk osasun zentruetara, beste batzuk udaletzetara, beste batzuk zabera, osea, dausen e, sa, sisteman sartzeko bide guztiak irekita, mantendu behar dira, ze hoiek aukerak dira. E, zuk aipatu duzu e, segurtasun e, arloa edo ertzaintza. Bueno, ba hor, e, bada, badakit e, dausela dauzela formakuntza berezi bat e, jasotzen, e, ba, batez ere e, aipatzen duzun guzti hori e, balden eta e, atentzio honena emateko. Eta duela gutxi bai, gu egon garela elkarlanean ertzaintzarekin, ba, ematen dieten lehengo informazio horretan eta euren esku jartzen dan Eh ba lelengo bideo hori ba egokitzeko, gaurkotzeko euren beharretara eh bueno ba zuzentzeko. Ordu, bueno hor elkarlan bat dago e, segurtasun eta emakunderen aldetik, e, baina segurtasunak berak departamentuak ba e, apostu Batu. bat egiten ari da formakuntzaren alde eta eta da, ba emakume, Bai, osea, beintzat emakumeak e, balorazioa eskatzen diezunean, segurtasun dute. zailena eta ertzaintzena da valorazio e, onena naiz eta, e, bueno, ba, hobetzeko beti, beti egon, ezta. da? Bai. Baina galdetuta, ondo baloratzen dute ertzaintzaren zerbitzua. E, Egongo dira kasuak, eh? Baina... Ha, ez, ez, bai, bai, e... hori or, bai. oso garrantzitzu. Egon, e, egon, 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 Gauzak nola dijo, zesun, eta urtetan egiten e, e, ari geraia lan hori eta konsentziazio lan hori eta kanpotik begiratuta ematen do ba, gauzak ez dela konpontzen ari. Eta batez ere pentsatzen genuen ba, jende gaztea ezberdine zetorrela, azkenean e, arazo bat zegoela e, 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 emakumeek ka, ka, etxetik kanpo lan egiten ez dutelako, eta etxetik kanpo lan egin ezkero askeago izango zirela, baina gero beste alde batetik ematen dute batzutan gazte, beste gazte horiek ere ba, antzeko parezio ibiltzen direla gau joetan zuen nola ikusten dezu. E? Bueno, Egin dakoa eta etorkizu. Bai, bai, nik uste dut gazten artean danetarik dagoela, ez da? Ikerketak adierazten duten bezala, e, ba, batzuk, eredu berriak proposatzen, beste batzuk e, ba, ez, dakit, e, ez dute e, ondo ulertzen berdintasunaren alde lan egin beharra, zeren eta e, berdintasuna lortu dugularen sensazioa daukate, e, berdintasun formalean e, bueno, ba, direlako, baina gero ba, igual lan mundura sartzen direnean ordun konturatzen dira berdintasunezak hor daudela. Ez da? honek e, adierazten du e, lanean jarraitu behar dugula gazteekin, e, nire ustez eurek dira itxaropena, e, adibidez beldurbarik programari esker ikusten ari gara e, aldaketarako eragile bihurtzen ari diren eta diren gazte asko, baina hau esan da, nik esango nuke e, gazteak direla bizigaren gizarte honen izpilua. Osea, eurek elikatzen dira helduek bidalitako mezuekin edo sozializaziorako eh, arlo desberdinetatik bidalitako mezu hoiekin. Beraz, nik uste dut, e, eh, sakon bat egin behar dugula, eh, ba, eta pentsatu zen motatako eh, mezuak lusatzen ari garen e, eh, gaztei, badin otarlo desberdin hoietatik, ba, familiatik, edabidetatik, eh, ba, eskoletatik, e, eh, eta horretaz helikatzen dira. Eta azken finean, euren jarrerak ez badiran egokiak, ba baiten ikasita eta ikusita dauki ez da. Orduan, horrez e, egatik beti esaten dugu, hau danun arduradana dana dala, eta danori dagokigula berdintasunaren alde e, balan egitea, ez?